euskera Europan dauden hizkuntzik zaharrenetakoa, zaharrena ezpada, bera da. Eta errekonozimentu ofizialak badu bere indarra, bai barrura begira eta munduari begira. Horregaitikan, bai euskera eta Euskadi, sujeto politiko bezala aitortuak izatea oso importantea da. Orduan ze gertatzen zaigu, ba, hauteskunde hauen aurrean dagola indiferentzi bat, nolabaiteko axola gabetasunaren sensazioa dago. Da horri aurre egin behar zaio, zati gai guzti hauek bere zerrikusia daukate gure bizitzan,